Atzo ezagutu zen ebazpen beraz, argi eta garbi utzi du zein den uneotan Iruñako eta Nafarroko aldaketaren aurrean dagoen erresistentzia. Edozein aurrera pauzu oztopatu, edozein eskubideen bermaren kontra egin, horretarako sozialki lortu duena epaitegiak erabiliz. EH Bilduk, Iruñeko udalak emandako erantzuna txalotu nahi dugu. Mehatxu eta txantai hauen aurrean, uzkurtu beharrean, bi hiritar guztien eskubideen defentsa aurrera jarraitzeko asmoa agertu duelako.